bereziki Tolosan aurkeztuta, holako irudi oinarrizko bat, eta kolore berdearekin jokatzeko ideia hori, igual orain txutxik azalduko liguke, aipatzen dugu sare izaerazko mugimendua bagarela, aparazo galtzetan zer da sarea izatea, da nola planteatzen ditu hori garatzea. Hora, bintzat ideia horretan, eta denon artean, ez da behatzen zumarko behan, txutxik azaltzea, eta arte goztian, planteatzen dian erronka, gero lan proposamena, azaltzia laburrian, gero zuen impresioak edo jasotzeko. Argi eta laburren egin godu, gero denon artean saltzeko saltzara. Patxi kontatu dena oso polita horretzen da, guztia, ezta? Baina horrein problema da, guzti hori nola egiten den, eta horra barazoa, nola egin. Eta horretarako dira bilera hauek, baina ez guk kontatzeko nola egin, eta denon artean kontatzeko nola egin kontu hauek, eta hemen dena apuntatuko dugu, ideia guztiak apuntatuko ditugu, eta toki guztietako ideia bildu, kontu hori da, denon artean zarea egitea. Orduan, hemendik eta udazkenera egin beharko ditugu etxeko lan hauek, eta planteatu izan dugu, eztabaida bazalduko dugula, eztabaida guztiz parte hartzaile izan behar duela, eta eztabaida horietatik, zenbat eta pertsona gehiago parte hartu, hortik sortuko dela ja nolako sarea, eta zer egin, eta nolako ezaugarria. Horretarako behintzat, bi multzo badauzkagu hor lantzeko, alde batetik da hori gure ezaugarriak, gure helburu nagusia independentzia, baina horretarako zei jarduerako ematen dio ezaugarri propio bat, eta beste multzoa izan litzateke gero, holako sare sozial bat, baina sare politikoa da azken baten, ze reivindikapena guztiz politikoa da politikera, ezta? Baina holako sare batek nola egiten du lan? Antolakuntza bat beharko du, nola egoala antolatu egin beharko da. Eta hor esaten dugu, ze antolakuntza ere. Kontua da, hasi gara, honelako batzarrak edo aurkezpen eztabaida guneak sortzen, Tolosan hasi ginen orain dela 2 aste, baina aste honetan bertan egon gara ja Gernikan eta atzo Gasteizen, gaur hemen, datorren astean ere egongo gara Bilbon, Iruñan, Leran, eta baduaz, eta lurraldean eta zabalean, derate guztietara ja dugu gara horien batzarrekin, eta gero kontua da batzarrekin jarraitzea uda guztian zehar, udazkenera arte. Eta hor, jasoa da ekarpenak eta gauzak, gu ere saiatuko gara, berriro ere, sarea sortua da, bai zaretik eta sortzen dugunetara, sartzen ideia gauza ja elikatzen baita eztabaida hori. Eztabaida horretan, lehenengo irizpiak nahiko dispersio bat egon daiteke, baina gero apurka bideratzen, ja planteatuz, guztion artean etxeko lanak egiten dituzun udazkenera begira, ezta? Guzti hori nola egin, behin eta berriz errepikatu du Patxik, klabeetariko bat aniztasuna dela, ezta? Alderdi gunean bertan ere, behin eta berriz planteatzen genuen, hemen independentziaren aldeko indarmetaketa bat sortu behar zela, independentista guztiak interkonektatu nahi ditugula, alditugun independentista alik eta gehien, independentista pasibo izatetik, independentista aktiboak izatera bultzatu behar ditugula, eta independentziak bakoitzari sentimentu mota ezberdinak ekarri dezu dizkio. Azkenean hemen, seguramente antzerako sentimentuak ekarriko dizkigu, baina izango dira baita ere bakoitza dituen sentimentu bereziak, edo nahi bereziak, edo behar bereziak independentista izateko. Orduan, bide guztio horietatik jorratu behar dugu independentista izate hori, horrelako kolore guztietako independentistak betatzeko, interkonektatzeko eta lan egiten. Horregatik, lehen momentotik hasita, horrelako guneak, eztabaida guneak sortzerakoan, oso garrantzizkoa da hor aniztasun bat, zabaltasun bat, parte hartze bat egotea. Gero, honako batzarretatik, honek jarraipena izan beharko luke, eztabaida horretan ja, dauden ekarpenekin eta ja adieraztuz galdadin eztabaida eta udazkenera arte jarraitzen horrekin. Eta gero da nola antolatu. Oraingoz,
planteatzen ari garena da batez ere, saretu egin behar dugula, baina ez egituratu. Egituratu, ez behintzat egituratu letra maiuskulekin. Zergatik esaten dugu hori, bueno, sare bakara, ez gara alderdi politiko bat, ez gara sindikato bat, orduan behintzat ez dugu ikusten honelako sare batek holako egitura astunik, eta ez dut esaten era pegoratibo bat, baina alderdiak daukate holako egitura, herri, eskualde, herrialde holakorik, baina nola egorako dinamizazioa behar dugu, eta behintzat ikusten dugu beharrezkoa dela, oihartzun batek badauka ja, entidade bat, hori moduan ere, oihartzun batek beharko luke, talde bat, guzti hau erikatzen, dinamikatzen, koordinatzen, eta edozein batzar berdinate antolatzeko orduan, eta gero aipatuko ditu ekimen batzuk inguruan jentea deitzeko, sarekideak egin ala, sarekide horien telefonoak eta e-mailak eta edukitzeko, eta nola ebarra hartutatzeko, nahiz eta orokorren bera nazionalean e-mailekin jokatuko da, baina gero hori herri eta dinamizatzeko. Orduan, zergatik esaten du, behintzat 3-4 persona, adibitasun horrek ere eskatzen duelako horako sensibilidade ezberdinetakoak eta kolore ezberdinetako abertzaleen une bat egotea. Eta horregatik ikusten dugu hori, igual herri guztietan ezin bada, herri txikia dauden eskualdetan, agian eskualdeka, baina herrian diago tokian herrian bertan ere, eta ez dugu ikusten zer gainera uniformizatuan egin daitekenik, hau independentista kontu hau eta sare hau, banditzat dauden tokietan sortzen joan beharko da. Era artifizialean ez gara independentistak egiten. Daudena daudean, banditzat dauden tokietan, hasiko da, bere martxa, bere lana egiten. Eta, antolakuntza horretan ikusten dugu, alde batetik gauza batzuk era nazionalean edo antolaturako dira. Adibide batzuk botatzen ditut dolako batzarretan, jendeak hartuek gero eztabaidarako burua jokatzen joateko. Guk ikusten dugu adibidez. Sare honek ja, martzen jartzen denean, izu bat daukanean, sare honek egin beharko du, sare honetan egin beharko da, horako hausnarketak, ikerketak, Euskal Herriari buruz ikuspuntu askotatik. Ekonomia aldetik, zein kultura aldetik, hizkuntza aldetik, zein zuzenbide aldetik ere, eta hor landu beharko dira, sakondu beharko dira, prestatzeko baita ere horako eraso ideologiko baterako. Horreka ideologiko bat eraman beharko du aurrera, gure aldekotasunak metaltzeko. Horrek beharko du esparru bat, ez dakit independentzian aldeko estudio gunea, edo dana toki bat, edo horako pentsamentu gune bat, edo dana dalakoa, ez? Horako gauzak, antolatunako dira, nahiko era nazionalean, hori ez da antolatzen herri, eskualde. Beste adibide bat izaten da, komunikabideak izugarrizko pisua datate gaur egun, eritzi publikoa sortzerakoan. Guk ez daukagu ia komunikabide enpresarik independentzian alde dagoen, zoritxarrez. Baina baditugu langileak profesionalak, Euskal Herrian profesional asko, nahiz eta bere enpresa ez egon independentzien alde, era independentista dena. Eta orduan, adibide bat, hor, komunikazio munduan lan egiten duten independentista guztioiek, profesional guztioiek ere interkonetatu behar ditugu. Eta bere enpresetan inposatzen diren estilo liburuen aurrean, beraien arteko beste estilo liburu bat gauzatu beharko da, bakotxak alduen neurrian, bere lanean, bere informazioa lantzeko orduan, kriterio batzuekin lantzeko, eta denen artean, hor, indar bat egiteko, adibide bat da, ez? Hori ere, ezin da eskualdez eskualde edo herri edo antolatu. Horrek ere, gune nazional bat, horko profesionalen arteko konexio bat, eta lan bat, gauza bera gendituko, gertatuko izan dira baita kultur munduetan, eta lan.